Hemen gira festivaleko dekuntaketan, eta festivala deusezatuko ginoela adierazi ginoenan, zinezpena hundiarekin adierazi ginoen behian. Gero, bere alaukan du animaleko sustengua, bere unka laguntzaile dira gunera dekuntaketan laguntzera. Ingurutik ere bilaka kolektibo, elkarte, artista, eta denek artia antolatzen ere inguruan zek nahi ekimen gure sustenguaren emaiteko. Atzo azpakten txatxolak bat duen sustengu eta ondoko astenguetarik izanen dira Euskal Herrian zean beste anitz ekimen gure sustengu. Azkenean festivalak bete jartzen helburuak ari gira betetzen ere zabalago batean eta gure baloreak Euskal Herri osoan zabaltzen ari dira. Eta gu konbentzitua gira, hola, ekartasunez eta kolektiboki ere ditugun proiektuekin egiten dugula behar Euskal Herria, eta gora, HZ!